Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon, gaurkoan bi elkarrizketa izango ditugu. Bata, AEKak antolatutako udal barnetiegei buruz hitz egingo dugu eta bestalde, pasaden astean banatu ziren Jul sariei buruz hitz egingo dugu ere. Azkenean, erakusketa bat eta Patxi Zubizarretaren liburu aurkezpena den irudiak izango ditugu, baina orain goazen gaurko kontuekin. Gaurko egunean, ekainaren 14ean, 1648an, Margaret Jonesy sorginkeria leporatuta Bostonen urkatu zuten. Hirian egindako moto honetako lehen exekuzioa izan zen. 20. mendearen lehen erdialde bukaeran berriz, 1952an, Anne Frank bere eguneroko idazten hasi zen Amsterdamen. Gaurko eguneko titular nagusiak errepasatuko ditugu orain. Larunbatean, ekainak 15, Iruñeko 11. udalbatza osatuko da, alkatea ere atutuko den bilkuran. Txistularien alardeak 60 urte beteko ditu uztailaren 9an eta gogoeta, musika eta umorea uztartzen dituen ikuskizuna emango du hori ospatzeko San Jose plazatxoan. 3. alarde txikia ekainaren 21ean izango da Udaletxe plazan, Nafarroako musika eskola desberdinetako dozenaka txistuladri gazte bildurik. AHT-ren aurkako ikurrak zintzilikatzeagatik izundu dute mugitu mugimenduko kide bat. Eskolae landu zuten 10 profesional epailaren aurretik pasako dira gaur. Elizalde kontseilariak La Fábrica Vieja bisitatu du San Adriango Kontserbaren museoa. Instalazioa herriaren industriaragana ezagutarazteko bultzatu da. 2018-2019 ikasturtean egin duten berria mailei lanagatik sarituak izan dira 77 gazte. Ekitaldia gazte diren etxean egin da. Txankletas gazteentzako udalekimena itzuliko da. Udaran 1250 saioen artean aukera dezakete iruindar gazteek, piraguismoa, urpekaritza, abentura eta zinemaldia besteak beste. Goazen asteburuko agenda errepasatzera. Gaur Ziudadelan, Labea aretoan, panoptiko erakusketa egongo da, 10:00 arratsaldeko 9:00 arte. Sarrera librea izango da. Bihar, Atarrabiako kulturetxean, dantza kirolak ikuskizuna ospatuko da. Arratsaldeko 8:00, sarrera 3 euro kostatuko ditu. Larunbatean berriz, arratsaldeko 7:00 Napardez filmaren proiekzioa egongo da, eta egileak azalduko dira Zaldiko Maldiko Kultura Elkartean. Sarrera librea da. Igandean azkenik, goizeko 11:00 arratsaldeko 1:30 arte, arte eta abstrakzio tailerra egongo da familia biretuta Iruñeko Ziudadelan Armen aretoan. Sarrera librea da. Goazen gaurko eguneko azal nagusiak errepasatzera. Diario de Navarrekin hasiko gara. Egunkariak bere titular nagusian, Izkok osasunako diruarekin gelditu zela eta taldearen porrota ezkondu zuela epailak erabaki duela azaltzen du. Presidente ohia epaitzeko indizioak daudela argitzen du eta 2004 12 bitarteko egiletzak
kaltegarriak izan zirela azaltzen dute. Ondoko titularrean, 624 berankorrek Nafarroako diru kutxari 302 milioi euro zor dietela azpimarratzen du. Argazki nagusian berriz, Nafarroako kamerak bere 120 urte horrenean 60 enpresa eta instituzio ohoratu dituela nabarmentzen du. Beheko titularrean azkenik, eskerrak Sánchezi abstentzioa emango liokeela aipatzen dute. Diario de Notiziasekin jarraituz, bere lerroburu nagusian gobernu progresisten aldeko apustuak eskuinaren erlato baztertzerarekin talka egiten duela nabarmentzen du. Ondoko titularrean, PSNek Lizarrako alkatetza Navarra sumari emango diola argitzen du. Beko titularrean aldiz, RFek Sánchezen investidura ez duela ukatuko aipatzen da. Argazki nagusian berriz, Barasoainek Eolo saria jaso dela azaltzen du. Ezkerreko titularretan, eraikitzaileek haziendak erreklamatzen duen zorren 141 suposatzen duetela azpimarratzen du. Beherago, irakasleen enplegu eskaintza publikoaren azterketak ekainaren 22 eta 28 bitartean egingo direla iragartzen du egunkariak. Ondoko titularrean, politika sozialek 54.000 nafarren bizitzako hobeto dituztela azaltzen du egunkariak ere. Ezkerrean, Baltierrako krimenaren autorea libre dagoela argitzen dute, kartzelan 7 urte eman ondoren. Beherago, eskubaloi femeninoak denboraldi itzela itxi duela eta Jesus Garizoain, La Pamplonesako zuzendari ordeari egineko elkarrizketa ageri dira. Garak egunkariarekin jarrituz, bere titular nagusian Tafallako udalbatzan eskuinaren alternatibako gobernu aterat dela azaltzen du. Ondoko albisteetan berriz, ERZek abstentziora joko lukeela eta presoen kolektiboko bi herenek epaibidea jarritzen dutela azaltzen du egunkariak. Argazki nagusian berriz, maisutasunaren koloreak izeneko argazki batekin ematen diote pasoa errepoite bati. Beste titularretan, Majarena zen erasotzaileak epaiketa kalean espero duela azaltzen dute non 30 urteko espetxe zigorra eskatzen zaion. Bestalde, Nerea Goitiren kronika bat ageri da prekarietateri buruzkoa. Azkenik, 2 petrolio-ontzi Omaneko itsasoan erasotuak izan direla aipatzen du. Berria egunkariarekin jarraituz, bere titular nagusian Guardian eta Bastidan EAJak alkatea EH Bilduren babesarekin izango duela azaltzen da. Akordioak eta datozen udalen alkatetzak jakingo direla gehitzen dute ere. Argazki nagusian berriz, eskola programaren epaiketa ageri da, berdintasunezko heziketa epailaren aurrean titularekin. 10 profesionalek gaur deklaratuko dute epaitegian eta Marian Moreno, Zaloa Basabe eta Idoia Arraizaren esaldi nabarmenak ekarri dituzte portadara. Beste albisteetan, epaiketa egin artean Majarena zen erasotzailea epaileak libre utzi duela ageri da. Gainera, Katalanen kontrako epaiketak abokatuen erraiak astindu dituela aipatzen dugu egunkariak ere, eta azkenik, Javier Morentin ikerlariari eginiko elkarrizketaren esaldi bat nabarmentzen dute. Euskal Herria Irratiarekin amaituko dugu, eskola landu zuten 10 profesionalek epailaren aurretik gaur igaroko direla azpimarratzen dute, baita udal nagusien udal osaketaren berri ematen dute eta hezkuntzako oposaketak ekainaren 22-tik 28 arte izango direla iragartzen dute. Gaur goibel behe-laino ugari zeruan, noiz behinka euri egin dezake, ipar haizea ibiliko da, temperatura maksimoetan aldaketa handirik ez. Larun batean zerua lainotxo egongo da, behe-lainoekin baliteke xirimiri egitea, arratsaldean ostartea gailenduz joango zaizkie lainoei. Goizean goiz mendebaldeko haizea ibiliko da, gero ipar aldera aldatuko da. Temperaturan aldaketa handirik ez. Igandean giro eguzkitsua eta temperatura maksimoak gorago. Goizean goiz behe-lainoak sortuko dira, baina berehala xurgatuko ditu eguzkiak eta zerua garbi geratuko da. Arratsaldean eta gauean erdi mailako laino eta goi lainoak ugaritzen joango dira. Goizean norabide aldakorreko haize ahul ibiliko da eta arratsaldean ipar-ekialdera aldatuko da. Temperatura maksimak 25-27 gradu inguruan igoko dira. Gaurko albiste nagusiak azalduko ditugu orain. Zizurrekin hasiko gara. PSN alderdiak zizurren abstenituko dela iragarri du.
Larun batean eguerdian egingo den plenoan, PSN-eko bi zinegotziak abstenituko direla iragarri zuten atzoko egunean. Geroa baik, AS Zizurren laguntza behar du alkatetza mantentzeko. Bestela, Navarra suma atera liteke garaile. Atarrabiarekin jarraituz, udalak herriko kaleko eserlekuen aldaketarekin jarraitzen du. Agenda 21 herritarrek eskatu bezala, udalak kaleko bankua konpontzeko edota aldatzeko lanekin hasi da jadanik. Bestalde, 2019 kurtsorako aur eta hileretara izen emateko epea datorren astean hasiko da. Ekainaren 20tik 28 arte izango da epea eta 948 telefonoaren bidez egin daiteke soilik. Azaroaren lehenengo astean hasiko dira eta 2020ko maiatzaren 3. astean amaituko dira. Informazio guztia Atarrabiako udaleko webgunean. Tiebaseko albisteak orain. Gaur hasiko dira San Gerbaseko jai txikiak. Asteburu osoa irango duten jai hauetan hainbat ekintza eta kontzertu programatuta daude. Gaur arratsaldeko 7:30 hasiko dira jaiak Elizaren koraren kontzertu batekin. Programazio guztia Tiebaseko udalaren webgunean dago. Bestalde, ludotekarako inskripzio plazoa zabalik dago. Tiebaseko udalbatzan kokatutako ludotekarako izen emateak datorren uztailaren 2 arte egongo da irekita. 3 eta 4 urte tarteko gazteentzat zuzenduta dago eta uztailaren 15etik abuztuaren 30 arte egongo da irekita. Iruñeko albisteekin amaituko dugu. Larunbat honetan ekenaren 15ean Iruñeko 11. udalbatza osatuko da eta alkatea erabaki egingo da. Arratsaldeko 6etan hasiko da bilera, udaletxeko oin nagusian. Bertan, bozkatu egingo da Iruñeko udalaren zuzendaritza nork eramango duen. Azken unen arte itxoin beharko dugu horretarako. Bestalde, txistularien alardeak 60 urte beteko ditu datorren uztailaren 9. San Jose plazatxoan ospatuko du urte hurrena. Alardeak eta arratsaldeko ordu batetan musika, gogoeta eta umorerekin ospatuko du. Bestalde, 3. alarde txikia datorren astean, ekainaren 21 ospatuko da. Udaletxe plazan eta Nafarroako musika eskoletako dozenaka txistulari gazte bilduko dira. Guazen gaurko elkarrezketekin. Arratsaldeon, gaurkoan Erkudon daukagu AEK-ko udako barnetegien arduraduna eta AEK-ak antolatutako udako barnetegiei buruz hitz egitera dator. Kaixo Erkudon, arratsaldeon. Bai, berdin. Zer moduz? Ongi, bai, gustora. Gustora, bai. Baina beduzu hasiko gara elkarrizketarekin. Ongi. Zira batean, konta iguzu pixkat, zer egiten da barnetegi batean? Barnetegi batean egiten dena da euskara erabiltzea. Bizitzaren hainbat egoeraetan, bai klasean, bai otorduetan, aisialdian, euskara erabiltzea. Hori da, eta bultzadatxo bat ematean, norberaren prozesuan, euskara ikastearen prozesuan, euskara ikasteko eta aurrera pausoak ematea, hori da egiten dena. Egun osoan zehar euskaraz hitz egitea du xede? Hori da. Euskaraz bizi ahal izatea 12-14 egunetan, barnetegiaren arabera. Noiztik daramatzazu AEK-ak, noiztik AEK-ak barnetegi hauek antolatzen? Nik oso argi ere ez dut, ez daramanik hainbeste denbora, baina jakin badakit Arantza herrian 25 urte gutxienez badaramagula. Eta lehenagotik ere barnetegiak egon bat ziren. 30-40 urte ikustu baietz, bai. Denbora luzea da, bai. Da, AEK-aren oinarrietako bat, bai, barnetegiak. Barnetegi hauek, nire zuzenduta daude, bakarrik AEK-ko ikaslei edo edonora punta daiteke bertara?
Edonor apunta daiteke. Gure ikasleek badute berapentxo bat, 1,5ko berapena, horre matrikularen badute 1,25ko berapena, baina edonor joan daiteke. Izan ere badugu Euskal Herriko jendea, agian aspaldi ikasiz duena eta berriz bultzada eman nahi diola bere prozesua, ikasturtean bertan aekan edo beste euskaltegietan egon direnak, badugu ere Espainiar estatuan hainbat hizkuntza eskolatan, euskal etxetan ikasitako ikasleak, eta noizean behin ere Parisko ikasle bat etorriko da aurten, ari den euskara ikasten, argentinar bat, mexikar bat, denetatik. Oroar Euskal Herriko jendea da, baina kanpokoa ere bai. Ikastaro hauetan irakasleek egiten dituzte klaseak edo beste kanpotik dauden voluntarioak ere hartu ditzakezue? Ez, ikasturtean zehar gurekin ibilitako irakasleak badira barnetegietako irakasleak, jende profesionala, zertan ari den badakiena, ilusio eta gogo handia duena, baina, esan bezala, akaria esperientzia handia du barnetegietan, eta ekako jendea ematen da gure barnetegietan irakasleak, ekakoak dira bai. Aurten leku desberdinetan antolatu dituzue barnetegiak edo fokalizatuta daude leku konkretu batean? Bai, badaude, egiten ditugu hainbat herritan. Arantzan, lehen aipatu bezala, Foruan, Gernika ondoan dagoen herritxo batean, Adunan, Gipuzkoan eta Zugarramurdin berriz ere Nafarroan. Gero iparraldean ere badago Urepeleko barnetegia, eta barnetegi biltaria ere egiten dugu. Azalduko dugu. Barnetegi biltari dugu, bertan ez dago eskolarik, bat uztailaren 15. egingo dugu, eta bestea abuztuaren 15. Eta helburua da Euskal Herrian barna ibilbide bat egitea, eskolari gabe, baina Euskal bizitzea mendian. 14 egun dira, 2 aste. Eta, etapa desberdinak egiten dira, euskaraz bizitzeko, gustora, mendian, naturan, kirola ere bai. Aurtengo datak eta prezioak kontatu aldizkiguzu, barnetiago buruz? Bai, baditugu euskalduntze barnetegiak. Hor, badugu berez, bat mailatik, ze bat mailara, bai? Eta horiek ditugu uztailaren 1-tik 14, uztailaren 15-tik 28-ra, abuztuaren 5-tik 18-ra, eta abuztuaren 19-tik irailaren 1-era, eta irailaren 2-tik 15-era. Ikusten duzunez, 5 txanda, 5 data desberdinetan, aukera anitza da, bai? Eta egia da, uztailaren 15-aldian, abi maila egiteko aukera eman dugula. Gero familia barnetegiak, 3 txanda ditugu. Familia barnetegiak dira gurasoak, joaten dira barnetegira, hienikaz prozesua da ardatza, baina gero, umeekin transmisio hori bermatu nahi badute, hizkuntza ohiturak aldatu nahi badute, oso leku egokia da. Gurasoa klasean, guraso izan daiteke guraso bakarra ere bai. Klasean dauden bitartean, umeak begirale profesionalekin, hezitzaile profesionalekin egoten dira bestelako jarduerak egiten eta arratsaldetan guztiok elkarrekin. Eta ordea, pausuak ematen dira euskararen erabileran. Eta hori dira 3 txanda, uztailaren 1-tik 12-ra, 12 egunetakoak dira, uztailaren 15-tik 26-ra, eta abuztuaren 5-tik 16-ra. Prezio desberdinak dituzte guztiak? Euskalduntze barnetegietan bere prezioa da 505 eurokoa, eta familia barnetegietan 400 eta 400koa, eta gero ume bakoitzeko 295 euro, 12 egun, eta ibiltarien prezioa, lehen aipatu dudan ibiltarien prezioa, 500 eta 415 euro da. Bale. Komentatu duzu, maila desberdinak landu dituztela barnetegi hauetan, gero suposatzen dut azterketetara bideretutuak izango direla? Bai. Abuztuaren azken 15-aldian, azken 20 egunetan, abuztuaren 19-tik irailaren 1-erako 15-aldi horretan, gure asmoa da, eskaini dugu azterketa bai B2
eta C1 azterketa prestatzeko barnetegia edo. Besteak ere bai, bietara, bi talde sortzeko asmoa dugu. Azterketei begira edo azterketa egiteko asmo horik ez duten ikasleentzat. Jendeak sopasatzen dut, grina daukala barnetegietara juteko, azterketa prestatzeko, aliketa gehien. Badago eskaera, ez jende asko duen zen, bai. Azterketekin jarraituz, dela gutxi komentatu zen albistegietan, nola egako proba kendu nahi izan duten, ez dute Euskadin konkretuki, jende gutxik aprobatzen duela eta orduan igual aurten izango dela azken urtea ega proba egiten dena. Zuk zer uste guzu erabaki honi buruz? Bueno, euskaraz azterketa bat egin behar izatea, horrek esan nahi du, euskara oraindik normalizatua ez dagoela, beharrezkoa dela titula lortzea, edo jendeak beharrezkoa dela adieraztea euskaraz hitz egiteko gai dela. EAen kendu dute azterketa, baina badago C1 azterketa hauek egiten duena, eta gero suposatzen dut, ez dut gehiagik kontrolatzen, baina hizkuntza eskoletan ere, hiriburutan eta enbat egiten egonen dira hizkuntza eskolak, eta hor ere azterketa egiteko aukera egonen da. Bueno, baliokideak baldin badira, alde bakarra da, C1en ez dagoela atariko probarik, eta egan badago atariko proba, atariko proba nire egin nuen orain dela bat urte. Atariko probak egiten duena da pixka bat jendea ikustea ea maila duen gerora azterketarekin jarraitzeko. Izenak esaten duen bezala, atariko proba bat da, eta hor maila adierazten da azterketa bat da. Batzutan komunikazioari ere garrantzi handiagoa eman beharko genioke, norren komunikatzeko gai, lautrebetasunetan, aldaketak ere egiten ari direla, zentzu horretan orduan, Ez dut oso iritzi argia ere, C1 baldin badago ere ez dut ni arazo handirik ikusten. Nafarroan momentuz badago badago, bai. Ikusiko dugu horrengo hilabete urteetan, nola jarretzen duen. Ja, euskarari buruz egin da eta pixkatan bainera ipintzeko. Kontatu duzun guztiagatik, esan duzun bezala jendea animatzen da urtero, barnetegietara, klaseetara ere animatzen da. Nola ikusten duzu euskararen egoera horrengo urteetan? Euskararen egoera, hurrengo urteetan, galdera. Ni ikusi nahiko nuke aurrera goazela, gero eta garrantzi handiagoa ematen zaiola helduen euskalduntzeari. Helduen euskalduntzerik gabe herri bat euskalduntzea oso zaila izanen baita, baina pausoak ematen ari dira ikasle asko, ikasleak izan baditugu, uste dut oraindik ere instituzioen implikazioa ezin da pisu guztia ikasleengan eta herritarrengan utzi. Uste dut instituzioek ere, enpresa pribatuek ere ardura gehiago hartu behar dutela, poliki model ikusten dut, aurrera pauso uste dut bultzada handia eman behar diogula oraindik, baina bagoaz, baina presa nik uste dut abiadura azkartu beharko luketela genukela. Normalizazio hori lortzearen, ezta? Sektore guztietan, euskaraz bizitzeko arazoak ditugu oraindik, gure nahia bada ere. Zar gaitezke arlo eta argi dago oraindik gabeziak handiak direla. Erkuden, ez dakit beste zer daukazu kontatzeko? Norbaitek barnetegian izena eman nahi badu, aekako edozein euskaltegitatik pasa dadila, bestela badugu webgunea, aeka.eus, eta telefonoa 6-2-200-100 telefonora, e-maila ere erabilia da, informazioa aeka.eus web orrialdean. Mi esker eta zortean barnetegitik egiten. Mi esker zuei. Mi esker. Arratsaldeon, oraingoan Josu Reparaz daukagu gurekin, Nafarroako ikastolen elkarteko zuzendaria da eta Jules Sariei buruz hitz egitera dator. Arratsaldeon, Josu. Arratsaldeon zuei ere. Zer moduz? Oso ongi, hementxe gustora zuen artean. Hasiko gara pixkat igual elkarrizketarekin?
Konta iguzu, Jules sariak banatu dira, baina horren atzean kanpaina bat dago, ezta? Zer da kanpaina hori? Hori da. Jules sari hauek markatzen dira irakurzaletasuna sustatzeko kanpaina baten barruan. Direla urteak hasi ginen Nafarroako ikastolen elkartean eta ondoren zabaldu zen ekimen hau Euskal Herri osora. Nolabait hori, ez? Ikasleek gustokoen zituzten liburuak aukeraketa prozesu batetan. Orduan, kanpaina bada urte osoan zehar daudelako ekimenak kanpaina honen barruan. Eta gero, momenturik ikusgarriena esan dezakegu dela, ekainara hasieran edo maiatza bukaeran egiten den sari banaketa ekitaldia. Nonde zuzenduta dago, ikasle konkretu batzuei urte batetik besterako margen batean? Begira, kanpaina honetan partaide dira ikasle guztiak, haur hezkuntzatik hasi eta DBH bitartean. Egiten dira kategoria desberdinak, haur hezkuntzako umeak daude multzo batetan, lehen hezkuntzakoak daude 3 taldetan, lehenengo ziklokoak, 6-8 urte dituztenak, hurrengo zikloan, bigarren zikloan 8-10 urte bitarteko ikasleak, 3. zikloan 10-12, eta gero azkenan daude DBH-ko ikasleak. Eta gero baita ere, literaturaz gain, baita ere saritzen dira ilustratzaileak. Beraz, haur hezkuntza, lehen hezkuntza, DBH eta batxilergoa ere sartuta daude nolabait kanpaina honen barruan. Beraz, dago zuzenduta Euskal Herriko ikastoletako ikasle guztiei. Esan duzu, helburua dela irakurketa sustatzea, ezta? Hori da, beti gure helburua da euskarazko haur eta gazte literatura sustatzea, ikasleak etengabe irakurtzen motibatzera eta beti irakurketa sustatzea hori da kanpaina honen helburua, eta esan dugun bezala hilero egiten dira hainbat ekimen hau sustatzeko. Garbi dago literatura dela bide aparta, disfrutatzeko, dela bide aparta mundu berriak irudikatzeko, baina da baita ere mundu aparta guk ikastoletan hezkuntza sisteman amesten ditugun balioak ere nolabait transmititzeko. Liburu hauetan abentura asko daude, baina badira hainbat historia benetan direnak gaur egungoak. Nork ez du bizi izan bere etxean, gurasoen bere hizketa bat. Orduan, literaturaren bidez eman dakioke ere egoera horri beste irakurketa bat, bapatean bi aita edo bi ama dituen ume batena. Nork ez du bizi izan eskola jazarpena. Orduan, baditugu ere literatur liburu hauetan ikuspuntu hori planteatzen duten liburuak, nolabait ikasleak kontziente egiteko ze gogorra den olako jazarpen egoera bizi duen pertsona baten bizitza. Orduan, literatura bilakatzen da baita ere, hori sustatu nahi ditugun balioetarako eszenatoki interesgarri bat, eta ikasle dute aukera, literaturaren bidez mundu horiek ezagutzeko eta baita ere sentitzeko, gaur egungo gizartean, gure errealitatean ematen diren hainbat egoera, hainbat bizipen eta hainbat ikuspuntu berritzaile baita ere. Komentatu duzu nola ikasleek bozkatzen dituzten lan hauek, baina suposatzen dut lehenik eta behin ikastetxetara bidaltzen diren lan hauek selekzio prozesu bat jarraitzen dutela, ezta? Hori, printzipioz, kanpaina hasten da urrian, ikaster urtearen hasieran gutxi gorabehera, hor ikastolek erabakitzen dute parte hartuko duten edo ez kanpainan, eta hortik aurrera izendatzen da ikastola bakoitzean arduradun bat, eta bera da nolabait jur kanpaina hau bere ikastolan bideratuko duen pertsona eta nolabait planteatzen diren jarduera guztiak, liburuen berri ematen duena bere inguruan. Zein da baldintza? Ez du bilakatu nahi kanpaina nolabait betiko literatura bakarrik irakurtzeko eta sustatzeko. Gure helburua da euskal literatura sustatzea, baina batez ere hori gaurkotzen joatea baita ere idazleak eta liburuak. Ordan, sariketa honetan sartzen dira bakarrik azkeneko 4 urteetan euskeraz ekoiztu diren liburu berriak edo euskarara itzuli diren liburu berriak. Horiek dira bakarrik bozkagarriak diren liburuak. Eta gero, bozketa prozesua bera oso interesgarria da, ze ikasleek liburuak irakurri ondoren, da urtean zehar burututako ekintza guztien ondoren, iritzen da momentua beraien bozka emateko. Ordan, hemen ikasleek trebatzen ditugu baita ere nolabait prozedura demokratiko honetan, berai bilakatzen dirako
epai maizkide hor, eta berai daude, pizka bat ez, bozka momentu horretan, hori ez, lehendakari papera betetzen, bokal papera betetzen, eta orduan ditugu bi modu bozka emateko. Alde batetik dago bozka tradizionala, ez, jartzen dira bozkak emateko kutsak, mailak eta bat, prozedura guzti hori jarraituz, eta beste modu bada modu digitala. Modu digital horretan, hor agertzen dira zerrendatuta azkeneko 4 urteetan argitaratu diren liburuen ISBN-ak, orduan ikasleak hor klikatu behar dute beraien botoa emateko. Eta horrela ziurtatzen dugu bakarrik bozkatzen direla azken 4 urteetan argitaratutako liburuak. Horrela, iristen da momentua, eta horrela jakiten dugu zeintzuk izan diren, aipatu ditugun kategoria desberdin hauetan, gustokoen diren idazleak eta gustokoen diren ilustratzaileak. Primeran, kuriosoa da nola Jul deitzen den kanpaina hau, nondik datorri zen kurioso hau? Begira, Jul da liburu batetako protagonista. Liburu hau flandriarrak diren idazle edo ilustratzaile batek sortu zuten, eta gaur pilpilian dagoen gai bat planteatzen du. Jul da jazarpen egoera bat bizi izan duen pertsonaia bat eskolan. Pertsonaia hori ilegorria duelako da farregarri uzten den pertsona bat besten aurrean, eta etengabe berak naiz eta saiatu egoera hori aldatzen, beste guztiak berarekin sartzen dira, eta bera bizitzaz beste egin behar izaten du, hori ez duelako sentitzen bere burua onartuta. Orduan, 1998an hasitako kanpaina honek hori aukeratu zuen protagonista, eta hori aukeratu zuen kanpaina honen izenburu bezala. George de Meyer da liburu honen idazlea, eta Nafarroko Ikastolen Elkarteak hartu zuen liburu hau euskarara itzultzeko ardura. Hori izan zen 2000. Urtean, eta nik uste dut gaur egun asko hitz egiten dela egoera honi buruz, baina liburu honek jaso izan ditu Europa mailan sari handiak izan duelako hori ez, nolabait aurreratu zelako garaietara eta halako egoera gogor bat jakin zuelako planteatzen aur eta gazte liburu batetan, ez? Nolabait ikasleak gai honekiko sentiberak izateko eta bizitzeko zenolako egoerak eman daitezkeen eta gure ardura dela nolabait gauza hauek ekiditea eta nolako egoerak gure aurrean ikusten ditugunean baita ere parte hartzea, eta parte hartzea ez erasotzailearen aldean jarriz, baizik eta biktimaren aldean jarriz. Ez da lehen aldia kanpaina hau egiten duzutela, ez da? Urteak dara matzatute lan egiten. Hau izan da 30. edizioa, aldaketak egon dira urteetan barna. 2006an hasi ginen lehenengo aldiz, bai ilustratzaile eta bai idazle irabazleei opari bat ematen, holako ekitaldi publiko batetan, eta ordutik aurrera hori esantzeko egonkortu dela, eta gaur egun hori ez, bai idazleak eta bai ilustratzaileak egoten dira irrikitan, beraien lanak aukeratuak diren, oso gustoko dutelako ematen zaien arte lan hori jasotzea. Ez delako alde batetik arte lan horren edertasun eta bestetik ikasleek beraikiko izan duten errekonozimendu hori. Ikasleek zuk uste duzu gustura parte hartzen dutela bozkaketa hauetan edo utzikeriarekin jarraitzen dituzte urteak pasagala? Ez, nik uste dut, kanpaina bat denez eta daudenez ekitaldi asko urtean zehar irakurketa sustatzeko oso gustora parte hartzen dute. Uste dela oso momentu motibagarria eta egia da, beraiek dira azken protagonistak, ez? Beraien gustoak emateko aukera daukate hor, eta bestalde baita ere, sentitzen dira nolabait nahiko, protagonistak, helduek bozka emateko dituzten modu egiten parte hartuz, eta beraiek erazten dut hori oso arduraz, ez? Tokatzen zaien egotea hori, ez? Bozketako mahai horretan lehendakari bezala, edo bokal bezala hartzen dute oso gogoz, eta antxe joaten dira ikasleak, hori ez, paperean bozkatzen dutena bere botoarekin, eta besteak modu elektronikoan. Nik uste dut hori motivazioa lortzen dela, eta ni lekuko nahiz baita ere, zegoen naizen ikastolan Lizarran, ikasleek ze gustora hartzen zuten parte prozesu honetan. Eta horrek ez dut uste izan duela berakadarik. Eta egia da urtez urte parte hartzen duten ikasle kopurua gehiagora joan dela. Aipatzekoa da, aurten 17.000 ikaslek hartu dutela parte prozesu honetan. Askok ematen dute bakarrik bozka literatur
liburu bati, baina beste asko ematen diote hortaz aparte baita ere beraien ilustratzaileari. Ilustratzaileak kategoria bakarrean daude, haur hezkuntzatik hasi eta DBH bitartean. Bai, pasaden ekinaren bosten uste dut, ezta? Kondestale Jauregian maratu ziren sari hauek, ezta? Konta eguzu nortzuk izan ziren aurtengo irabazleak, zelan bertako esperientzia? Bueno, bertan izan genituen 12 idazle. Egia da aurre hezkuntzako sarituak izan ziren idazleak ziren kanpokoak eta beraien lanak itzuliak izan ziren, horiek ez zeuden, baina gainerako hemengo ia idazle guztiak hemen zeuden, ez? Ana Jaka, Jasone Osoro, Antxon Kazabon, bueno, nik uste dut direla oso izen ezagunak gure panorama hontan, Pello Añorga, eta bueno, horiek bertan izan ziren, ez? Eta nik uste dut egiten dutela tarte bat beraien agendan hemen egoteko, eta aipagarria baita ere ilustratzaile bat Alemanian biziarren espreski etorri zela sari banaketa horretara, ez? Nik uste dut hori, ilustratzaileen alorrean ere nik uste dut euskarazko liburuen ilustrazioan dabiltzan ilustratzaile importanteenak aukeratuak izan zirela, ez? Iban Landa, Eider Eibar, Josu Michelena, horrein ikustu dut hori, ez? Ikasleek badutela benetan kriterion bat ilustratzaileak aukeratzeko orduan ere. Eta zintzuk izan ziren aurtengo sariak? Bueno, urte oro aukeratzen dugu artista baten lana sari moduan. Aurtengo lana izan da Miren Doiz Iruñako artistaren lan bat. Miren Doiz Madrilen bizi da dela urte batzuk. Naiz eta erakusketa dituen hori, ez, toki askotan. Atzo inauguratu zuen Gasteizen, aurrekoan inauguratu zuen Milanen, Miren Doiz artista gazte bat, baina nolabait hori, berak bere gure margolaritza duen arren, bere artelanak ez du margoa erabiltzen, ez? Naiz eta kontzepzioa den margolan batena. Erabiltzen ditu elementu berziklatuak, zintak, eta adibidez ediziontan berak erabaki zuen artelanak, euskarri bezala dauka zeramika bat, baldosa bat, eta horren gainean dago eginda interbentzio bat. Inolaren margorik erabili gabe. Naiz eta azkeneko produktuak margo bat ematen duen. Horan izan ditugu artisten artean aurreko urteetan, Faustino Izkorbe, Elena Asins, Nestor Bastarretxea, Dora Salazar, horan nik beti izan direla izen handiko pertsonak, eta beti saiatu dira Julek suposatzen duena islatzen beraien lanean, ez? Batzuk fijatu dira adibidez, umeak Julek liburuan burua galtzen duela, eta dute bururik gabeko irudi bat, beste batzuk zentratu dira bere hilearen kolorean, eta diote garrantzi berezi bat horri, beste batzuk zentratu dira liburu horretan Juli babesa ematen dioten pertsonaren izakeran eta figuran, orduan beti, nahiz eta artelanak izan figuratiboak edo abstraktuak, beti saiatu dira Julek bere mezuan dakarren zerbait islatzen. Eta hori, epatu dizut, bai idazleak eta bai ilustratzaileak oso gogo handiz egiten ari dela beraien arte bilduma partikularra Jul sariei esker. Ja, pixkat, etorkizunari begira, aurrengo kanpainari buruz zeo zer berria pentsatu duzute, ez dakit, igual teknologia berriekin kanpaina sustatzea, bozkatketako prozesuak aldatzea, ez dakit. Bueno, Jul kanpaina bakoitzak baditu urtero bere berezitasunak. Hilabete sustatzen diren eta bidaltzen diren jarduerak beti dira berriak, ez dira inoiz errepikakorrak. Beti gaude oso erne, adibidez hori, ez? Genero berdintasunean ateratzen diren liburuak irakurri eta horiek zabaldu, horien inguruko hainbat jarduera planteatu, etengabe Jul berritzen ari den zerbait da. Egia da, duen formatoa eta duen bozka egiteko moduak ez duela aldaketa gehiagirako ematen, ez? Ume txikitxoak txikiegiak dira, elektronikoki ISN bat aukeratzeko, horregatik egiten dute bozka tradizionalago bat paperaren bidez, baina ja ikasleak 8 usterekin bai dira kapaz egiteko bozka elektroniko bat, ez? Eta hori da sustatzen duguna eta saiatzen garena baita ere teknologia berriak erabiltzen kanpaina honen barruan. Orduan, egitura bera
ez da oso aldakorra, baina bai planteatzen diren jarduerak, ez? Eta jarduera horiek beti daude oso begiratuta, hori ez, guretzako garrantzitsuak diren balio horien lanketan, ez? Aipatu ditugu, hori ez, genero berdintasuna, beti agertzen gara ere nolabait, eta nik uste dut hori garrantzitsua dela, ez? Aurten eman diren sarien artean badaude 8 emakume sarituak izan direnak, ez? Eta horrek nolabait ere jartzen du balioan emakumeek bai kulturan, bai zientzian duten protagonismoa, ez da historian askotan ez den hori horrela zaleratu. Orban, nik uste dut hori Jul dela kanpaina bat bizi dagoena eta etengabe saiatzen dena, hori ez, gizartean ematen diren aldaketen nolabait berri ematen ere. Bueno, Josu, mila esker kontatu diguzun guztiagatik, zorte hona opa dizugu hurrengo kurtsurako, eta hurrengo batean ere berriz ere bueltatzen bali bazara, eskertuak izango gara zuen bene egotegatik. Mila esker zuei eta beti da atsegina hona tortzea zuen gana eta ekitaldi hauen berri ematea. Mila esker. Zuei. Hoi izan da guztia, mila esker hor egotegatik. Orain, Patxi Zubizarretaren liburuaren aurkezpenarekin utziko zaituztegu eta erakusketa batekin. Asteburuna pasa eta astelehenean itzuliko gara. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.